2025. Urtean eta lehen aldiz historian 3 euskal film egon dira aldi berean zinemetan. Euskal kultur sorkuntza une bizian dago. Gero eta gehiago dira euskaraz eta euskal nortasunetik lanean diharduten sortzaileak. Siadeko ikerketa taldeak Euskal Herri osoko kultura ohituren inguruko inkesta bat egin du berriki kulturaren euskal behatokiarentzat. Emaitza batzuk aipatuko ditugu. Musika kontsumoari dagokionez, 3 herritarretik bat urtean 4 kontzertu edo gehiagotara joaten da. Bertsolaritzaren kasuan 2018tik final handiak kenduta, bertso saiotara joaten direnen kopuruak behera egin du. Euskarazko antzezlan eta filmen kasuan berriz eskaintzak gora egin du. Eta horiek ikusten dituzten euskaldunen ehunekoa ere zertxo bait igo da. Kultur eskaintza jarraitzeko baliabide digital erosoak ditugu eskura. Adibidez, Kulturklik webguneak Euskal Herri osoko kultur ekitaldiak biltzen ditu. Eta Euskal Kultur Erakundearen agenda atalak Ipar Euskal Herrikoak. Era berean, hedabide askok kultur ekimenen bilatzaile propioa dute. Eta udal bakoitzak bere agenda kulturala ere eskura ipintzen du. Kultur sortzaileak ezagutzeko beste batzuen artean, sinadorak.eus plataformak eta sortzaileak.eus katalogoak aukera bikaina eskaintzen dute. Argi dago euskal kultura ez dagoela geldirik, baizik eta etengabeko sormen prozesuan. Eta zuk badakizu zein izan den aretoetan jende gehien bildu duen euskal filma?